Uturraldiakut perfume arabetan behatzi usai berri daude, baina nobeda hundiletako bat da, oinarte zaukebena, zala gizonezkuna o makumina. Da, erabiarretan oso tipiku da, unisexa. Da, oinata ditue, behatzi berri eta horietan di, hiru makuminak, hiru gizonezkunak eta hiru unisexak. Eta nola da hori, nobeda hundiletena horiekin hasiko gea. Behatzirek, bana ez dindi ikusi, baina hirurek askar ikusiko ditugu. Hemen deu, mizan, hau da, pisket gozuena bezala, gurman tipoa, behik erakuste behik definitze oriental bezala, eta dauke, oin desente ikustena, gurman ere bai, kafe eta kakao. Hombre, ezin espero, kafe eta kakao nabarmen, antzemateana, baina ez da postre baten usaiek, kasu batzuten pasadala perfume batzuki. Estetikoki unisex danak, diet doraue. Eta serie honek, dana dauke ontzile hona, baina iguala, kolori aldatzen. Hau da berri udarako horten du. Orduan, ikustea puntu metaliko bat ode parfum bada, eta gozu da. Baina ez da, bastante seku da. Eta ez da beste goxoki o... Ez da, txokolate ere ez da. Puntu bat dauke. Eta bai da, puntu sekue. Ez da nahi, interesanti da. Mizan izena du, eta gurman hauetan, igual, ez da, gurman estilo tipikuna, bainilla eta beste batzuk exito gehiago kiebe. Horrekin batea, dao lore estilokue, samar izena duna. Eta behar adirazteu, dala lore estiloan, jazmin, madera de ambar, eta resina de abeto. Samarren kasuen egile esan haure ez da. Ez oso fresku, ez dauke zitriko puntu hori. Da oso usaitzure ez da egile esan. Ez da atentzio pelu dituko bat. Baina bai da usai bat eroseinik ibilileikena. Egurren puntu hori dauke. Destakago ez da izango. Baina ondo da. Eta hirugarren unisexa, niretzako unisex klasikuena da. Baina baita ere, igual errezena da lortzen, baina ondona lortu ebena da jaiak, dala zitrikue, bergamota dauke, bergamota de Calabria jartzeu, kanela eta te negro. Bergamota beti ondo funtzionatzea gulakotan, usai freskoa da, ode parfum bada gaina, ez da bergamota tipiku da ode toalet baten o fresko baten. Da, honek ematen zentzazio niretzako, oin bertan, da, amendikaen hilabete batzuta, unisex bat eta, errez ematekue, hau apustu erreza da, hau eusein ondo torte zaion usai bada. Beste bilek, proain berda, aber nola jutu zatzun, oso txokolate salizean, ozer. Eta, bakizu, hau Valverde Drogerie da, onena berta etortzia probatzea, baina nabazue webin ere produktu asko azkeuta. Ez bezutu batzen, idatzi edo galdeu eta moldako gea.